Kaixo guztioi. Bueno, bideo honetan azalduko dut B batu bidearen 3. moduloan zer egin behar dugun edo. Orduan, lehen bizi badakizue, teoria eta edukiak irakurri behar direla, eginda bezala ikusi ahal izateko. Eta bero, zer eskatzen da? Eskatzen da bideo bat sortzea, hemen jartzen du bideo tutorial bakar bat grabatzea. Zerekin, ikasleekin edo familiekin erabilitako atzeralikadura egiteko bi erramintekin. Adibidez, ni bideo bat grabatu egin dut, azalduz erabili dudala Word erraminta edo Docs erraminta iradokizunak egin ahal izateko, eta Pautun YouTubeko bideo bat egin ahal izateko. Eta holan, historiako aroak birpasatzeko. Orduan, zer eskatzen da bideo tutorial honetan? Bat bakarrik egin behar duzue, 2-4 minutuko iraupena izan behar du, eta saldu behar dituzue, atzeralikadura egiteko 2 erraminta horiek. Orduan, zeintzuk diren jarduerak, atzeralikadura emateko aukeratutako bideak, eta nori zuzenduta dagoen. Nire kasuan, esan dut ikasleekin izan dela, baina ere familiekin izan daitezke edo beste irakasle batzuekin. Eta, tresna horiek ze abantaila edo desabantaila dituzten. Hori da azaldu behar duzuena. Eta, utziko dizuet nik egindako bideorekin. Eta bideo hori da eskegi behar duzuena zuen portfolioan. Gero ze kalifikatzen da, alde batetik, beti bezala, portfolioaren esteka jartzea, bideo tutorialean gutxienez 2 jarduera ezberdinei egindako atzeralikadura agertzea eta iraupena 2-4 minutuko iraupena izatea. Orduan, orain utziko dizuet nik egindako bideorekin. Kaixo, ni Alain naiz, Bagatxa eskolako 6. mailako tutorea, eta, bideo honetan ikasleekin atzeralikadura egiteko 2 erraminta aurkeztuko dizkizuet. Nire ikasegoera, historiari buruz izan da, eman dugu erdi aroa, aro modernoa eta aro garaikidea, eta horiek buruz egiteko atzeralikadura 2 erraminta erabili ditut. Alde batetik, Google Docs edo Word erabili egin dut. Zergatik? Nirekin egin zituztelako galdera batzuk, eta horiek zuzentzeko edo ikusteko txarto dutela oso erraminta egokia delako, abantaila pilo dituelako. Orduan, zer egin dut? Adibidez, galdera honetan, zergatik Amerikako lurralde batzuetan gazteleraz hitz egiten da eta beste batzuetan ingelesez. Eta gaizki izatekotan, beste kolorez azpimarratu egin diet, adibidez, horiz jarri egin diet, eta horri buruzko iradokizun bat erantzun zuzenarekin egin dizkiet. Adibidez, komentario iradokizuna, eta jarri diet, moskasunetan, herrialde horietako koloniak zirelako. Eta hori ikusterakoan, beraiek ikusten dute zein daukaten gaizki, eta nire iradokizuna erantzun zuzenarekin. Zuzendu ahal izateko eta gehiago ez okertzeko. Eta beste aldetik, aro garaikideekin duda pilo egon zirenez, Pautun programaren bidez, bideo bat sortu egin dut, non eskegi alditzakegu irudiak eta hainbat gauza, eta gure apore azalpenak ematen, eta horrela izan dezakete bideo bat eginda YouTubeen bidez, eta bideo hori ikus ditzakete nahi duten hainbeste aldiz, eta horiekin dudak argitu. Aro garaikidea, hemen ikusten duzu. Aro garaikidea, zarantxago iraultzarek herritaren txakoz bide manaldira, atzeralikadura egin ahal izateko, eta euskarri bezala nahiko ondo dago, bideo bat daukate, eta ikus ditzakete. Aro garaikideko pertsonai famatuei dagokionez, alde batetik James Watt daukagu, lurrun makina asmatu zuena, eta hau izan da guztia. Ikusi duzuenez, bideo bat grabatu behar dugu, eta bideo hori gure portfolioan eskegi beharko dugu. Orduan nik 3. moduluan eskegi egin dut, ni YouTubera igo dut, baina ere igo dezakezue Drivera eta publikoa jarriz hemen eskegi edo nahi duzuen bezala, baina zuen portfolioan agertu behar da bideo tutorial hori.
Orduan hori da guztia. Bideotutorial bat sortzea, atxalikadura egiteko bi tresnekin, zuen ikasleekin edo familiekin atxalikadura egiteko bi tresnekin, eta horien abantailak edo desabantailak argituz, bale? Venga, pues beste bat arte.